Zelakotik, geuretik sortuak deialdia ikusi genuen, dirulaguntzaren deialdia, eta benetan interesgarria iruditu zitzaigun. Beraz, ikuskizun bat garatzeko proposamena egin genuen. Dirulaguntza lortu genuen, eta horri eskerrak gaur egin dugu lantaldeko lehenbiziko bilera. Zelako kultur ideiaken gonbidapena onartu genuen, zelako antzeslan eder bat egiteko. Nire zereginak idoilari izatea izango da, hemen atzean dagoen lantalde zoragarriarekin. Antzeslan honetan zuzendaritza lanak egiten arituko naiz. Aukera ederra da, lan polit bat garatzeko. Proiektuari begira, elkartu gara talde interesgarri bat, aktoriak, zuzendariak, eta gogotsu hasteko. Oraindik ez dakigu ze pertsonaia tokatuko zaidan, edo pertsonaiak. Lantaldeakin superpozik, gogo handia daka beraiekin lanitzeko, ikasteko, eta elkarbanatzeko gauza guztiak. Gaur hemen batu gara dana sormengunean, eta zelakoren hurrengo proiekturako lehenengo batzarra egin dugu. Egingo dugu memoriaren inguruan, memoriaren inguruan baino, memoria faltaren inguruan, Alzheimer kolektiboaren inguruan, eta hainbat gai jorratuko ditugu. Horren inguruan egon gara gaur berbetan, nondik landu dezakegun memoria, eta purtsu bat hori holtzetara eroan eta herrietara. Izeba Txirrita antzeslanak proposatuko digu bidaia bat 1936ko Astigarra gara. Zehazki, gerra ondoren ireki zen umezurtegi batera. Obraren helburua da memoriari garrantzia ematea, 1936a ezbehar ugariren abiapuntua izan zen Euskal Herriarentzat eta Euskal Herritarrontzat. Hor ezagutuko dugu, Izeba Txirrita izeneko pertsonaia berezita maitagarri bat, eta berak beste bi pertsonaia izango ditu, bere bi iloba gertuko izango ditu, eta kontatuko dizkie orduko zenbait pasadizo eta zenbait gauza. Aukera izan dut azken batean lan honi esker ikusteko Astigarragan ze pisu izan duen memoriak. Orduan gaur tokatu da hilabeteetan egindako ikerketa eta sorkuntza hori, gidoi bihurtuta lehenago konpartituta, eta gaur irakurketa egin dugu azalpena, eta egia da orain tokatzen zaiguna nolabait irakurketa egin dugu, pertsonaia bakoitzan ikustut une honetatik aurrera hasten dela legamiarekin bezala, zuzendariaren baitan gorputza garatzen, sortzen, nolabait handitzen, eta ni neu irrikitan nago lekukoa eman bezala, ez? Gidoia eman eta orain ikusteko ze formata, ze garapen hartzen da. Lehen momentuan hasi gara, hasi naiz apurtxo bat azaltzen irakurketa bat egin dugu, testua irakurtzerakoan joan naiz apurtxo bat azaltzen aktorei zer imaginatzen nuen, eta haurek baita lagundu egin naute apurtxo bat ideia berriak sartzen, irudikari hori asmatzen, eta nola transizionatzen duten estena batetik edo momentu batetik bestera, emozio horiek organikoki lan egiteko. Eta orduan ari gara apurtxo bat bilatzen hitzetan dagoen hori beste modu batean nola kontatu edo nola gehitu, ezta? Artisau lana da antzerkia, beraz elementu asko erabili behar ditugu hori borobiltzeko. Niretzat improvisazio lana oso garrantzitsua da, aktorek dituzten trebezia guzti horiek eta jakituri guzti hori aprobetxatu nahi dut, eta euri esker material asko ateratzen da, sormen handiko lana gainera. Eta horretan gabiltza, errekurtsoak bilatzen, esateko modu ezberdinak bilatzen, eta baita estilo bat bilatzen, lenguaia, estilo, estetika bat bilatzen. Obra honetan lan itxiak, suposatzen dezta Miren eta Gontzal bezalako aktorekin lan egitea. Eta ikastea ere bai, ze berez hau dago oso enfokatuta memoria historikoan, hemen gertatu zenarekin, pertsonaia desberdinak ere bai ikutzen ditugu, orduan beti hor pixkat sakonago joatea asko gustatzen zait ikasten delako. Nire pertsonaia Izeba Txirrita da, 90 urteko emakumea. Erronka nagusia izango litzateke egitik kontatzeko gauzak eta sinesgarria izateko, ez? Nik ez dago 90 urterik, orduan pixka zelan sinesgarria izango nuke, ez? Nerabea da nire pertsonaia. Orduan ez dut egin nahi tipiko, topiko ezagutzen dugun nerabe bat, ez? Nahi dut izan benetako nerabe bat. Batez be ez karikaturizatzea. Laundu dugu alde batetik pertsonaia sortzeko ariketak, hori fizikotik, sortzeko obran erabili aldien
objektuekin beste ariketa batzuk, objektu horiei poetikotasun ateratzeko, esanahia ateratzeko. Eta gero, guzti hori kontutan hartuta improvisaketak egin ditugu, materiala erabiltzen, gai desberdinak ere bai ikutzen. Hortik joango dara pixka bat, inguruan ditugun objektuek garrantzia handia izango dute eta horrekin nola kontatu, ez? Kontatu nahi duguna. Jendeak, bizi dugu zen garaiak pixka bat gogoratzia, ez? Zer bizi izan dugun eta berriro ez etorra itezela giro edo garai horiek berriro ez bizi izatia, ez? Izeba Txirritak daukan erronka jantzitegiari begira da, garai ezberdinetan zehar pasatzen dela eta garai batetik bestera saltoka ari direla denbora guztian. Orduan, pertsoneak elkarbizi egin behar dute, aldaketak azkarrak izan behar dute, orduan horrek jantzitegi guztia moldagarria izatea dakar, gauza asko gidoian finkatuta datoz, ekintza batzuk daudelako, horrek kolore batzuk ere ematen dizkizulako. Aktorekin proba egitea beti da gauza berezia, zezuk buruan daukazun hori gero gorputz erreal batean jarri behar duzu eta funtzionatu behar du epakarren gorputzean baita beraien pertsonaian. Izaten da momentu polita ikusteko ideia guztiek bat egiten duten edo ez, jolas horiekin probak egiten ibili gara eta zerbaitetara iritsi gara zenen. Kasu honetan egia da, saiatu garela asko zaintzen, epokakoa dena benetako epokakoa izaten, badauzkate benetan 1955ko uniforme polizialetatik ateratako piezak, garatzen, eta uste lortu dugula gauza politu bat egitea. Obra honetan bidaiatuko dugu denboran, musika originala sortu dugu eta uste dugu musika oso lagungarria izango dela bidaia hori egiteko. Erronkarik nagusiena izan zen neure musika moldatzea 30 eta 40ko hamarkadetara. Konposaketan hainbat estilo hartutu daitezke, batez be jadoak, habanerak, tangoren bat baita baldin badau, eta erreferentzi nagusia izan da niretzat Sebastián Iradio. Emaitza ere oso interesantea eta oso polita ederra izaten ari da, eta uste dugu obrarako oso lagungarria izango dela. Bertsoak barrutik zeharkatzen duen antzeslan bat da. Obraren abiapuntutako bat, zehazki agin laburu bertsolariak Josepa Zubillagaren kasuari buruz egindako bertso ederrak. Bertso horiek entzun dituenean iruditu zitzaidan oso detonante ederra zela, nolabait kontatzeko Gerra Zibilaren ankerkeria oso modu ederrean, eta horri musika aldatu, nolabait aldaketa bat eginda egokitzeko ikuskizunera eta publikorat, eta badago bukaerako kanta bat kasu horretan letra nirea da, musika zoragarria da, eta da azken batean Gerra Zibilean eta unerik txarrenetan ere, eta momenturik latzenetan euskaldunontzat, euskal kulturarentzat, nola pertsona jakin batzuen gogoari esker eta bihotze onari esker, aurrera egin dugun eta gaur egun ere, oraindik hemen gaude. Lerro laburretan, gaur zer eskutatzen den, lehengo beldurretan, eta zer gertatu zen Euskal Herrietan, Gerra Zibil beteko sasoi sorkuntzarekin oso paralelo dazan prozesuak konplexuak dira beti. Ze izaten dire nahiko variableak batzutan hau hola, espera ez, hau tal cual. Material nagusiek kartoia da. Lan egin izan dugu kartoizko kutsekin eta kutsa batzuk berrindartuta dauze barrutik, urrekin, eta ez da gizer, eta beste elemento mugikor batzuk, eta ez da gizer. Gauzak oso simple irudikatu behar da denean, batzutan barrutik badauka konplejotasun bat. Eta gero badauz bai elektronikako gauza batzuk, eta argi batzuk zera radiofrekuentziarekin pizten direnak eta ez da gizer, eta horrek eskatzen daude bai lan apurtxu bet. Kartoizko kutzak ikusten dituzunean ematen du ez dauela lana handirik, baina badago. Hemen Astigarran gaude, egonaldia egiten, 21 egun. Ointxe momentuan ari gara obraren estruktura handia egiten, kanpoan dagoen hori, eta gero denbora eukitzeko bai, nahiko entzaiatzeko eta lasai joateko eta baita gero lan fina egiteko. Erdira arte montatu daukagu, eta pixkat gehiago bai irudikatuta dago ez.
eta estena asko sortu ditugu, eta elkarrizketak, eta beste estena batzuk obran ez daudenak ere sortu ditugu. Pausoak geratzen direnean ikuste dela amaierara iritsi, gero garbitu, errepikatu, eta ja jun detaileak markatzen, eta geroz eta dinamikoagoa, orduan eta hobeagoa izango da ikuslentzako ere bai. Dana sormengunean hasi ginen ariketa batzuk egiten, oso interesgarria izan da ikustean ariketa horietan sortutako irudiak, horietako asko gero estenan sartu diren. Niri postasun handia emoten dit eta lasitasun handia emoten dit aktorek parte hartzen dutenean sorkuntzan, ezta? Tresna asko dituzte, nik ikusten dudana gero egia bihurtzeko. Olatzek zuzentzen dau, baina gero guk ateratzen duguna, guk ematen duguna ere kontuan hartzen dau, eta nire esan oso talde aberatsa garila, eta ondo entzuten garila, eta elkar oso ondo konpontzen garila hor. Entzuten eta ulertzen nahiko ondo, errespetua dago batez be, saiatzen guztion artean zaintza ematen, deskantsuak egiten. Bai, azkenean egonaldi intensibo bat izateak eta aterpetxe bat elkar banatzeak egiten du azkenean konfidantza ere bai hor sustatzeko espazioa egotea. Lanaz hitz egiten da, baina bai beste gauza batzuetaz, nola gauden gure bizitzetan, gainera ni naiz de horoskopos eta gehi ezagutzen gara egonaldiagatik. Leku mistikoa egin dugu hori, ezta, gure aterpea, eta oso ondo dago 21 egun honetara dedikatu ahal izana.